Belengo, Jesus aurrarekin, agur graziaz betea, hauna da zurekin. Hauna ta Jesus da zure, sabeleko fruitu. Andre guztien artean, edenkatua zu. Hauna ta Jesus da zure, sabeleko fruitu. Andre guztien artean, edenkatua zu. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, Jesusen izen guztiz santuaren memoria egingo dugu gaur. Gogoratuko dugu, Jesus izenak bere zentzua daukala, bere izenak, Jesusi jarri zioten izenak, aingeruak esan bezala jarri zioten Josek eta Mariak, eta Jesus hitzak Jauna gure salbatzailea adierazten du, hori da Jesusek dakarren misioa. Ba hori, gogoratuko dugu gaur. Eta apaltasunez, ospa dezagun Eukaristia, gure bihotzak presta ditzagun, hangoikoari barkamena eskatuz. Jesus jauna, errege bakegile eta jainkoaren santua, erruki jauna, Jesus jauna, ilunpetan dizdiratzen duzun argia, Kristo erruki, Jesus jauna, gizaki berriaren eredua, erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz zaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Gizadiaren salbamena zure hitzaren gizon egitean oinarritu zenuen jainkoa. Eman zeure herriari eskatzen dizun errukia, guztie jakin dezaten, ez zaiola zure seme bakarraren izenari baizik dei egin behar, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baida, gizaldi eta gizaldietan, San Joan apostoluaren lehenengo gutunetik. Zenide maiteok, jainkoa zuzena dela baldin badakizue, jakizue zuzentasuna egiten duena ere, harengandik jaioa dela. Begira zenbat erainoko maitasuna agertu digun aitak, jainkoaren seme-alaba izena baitaramagu, baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, aita ere ezagutu ez zuelako. Ene maiteok, orain jainkoaren seme-alaba gara, gero izango garena ez da oraindik agertu. Badakigu ordea Kristo agertuko denean, haren antzeko izango garela, den bezalakoa ikusiko baitugu. Harengan itxaropen da hau duen orok garbitu egiten du, bere burua, ura garbia den bezala. Pekatu egiten duenak gaiztakeria egiten du, pekatua gaiztakeria baita. Badakizue pekatua kentzeko agertu zela Kristo,
baina harengan ez da pekaturik. Harengan dagoenak ez du pekaturik egiten. Pekatu egiten duenak ez du hura ikusi, ez da ezagutu ere. Jaunak esana. Gerrak zuri. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu, garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Munduko bazter guztiek ikusi dute gure jainkoagandiko garaipena. Egin irrintzi jaunari lur osoa, egin pozoiu eta kantu, jo soinua. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Ospatu jauna zitaraz, zitaraz eta kantu hotzez, turutaz eta adarrotzez, egin irrintzi errege den jaunari. Ikusi dute lur muga denek gure jainkoagandiko garaipena. Aleluia, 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 aleluia. Itza haragi egin zen, eta gure artean jarri zuen bizilekua. Onartu zuten guztiei, jainkoaren seme alaba izateko almena eman zien. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Hurrengo egunean, ikusi zuen Juan bataiatzaileak Jesus beregana etortzen eta esan zuen. Hona hemen jainkoaren bildotza, hona munduko pekatuak entzen duena. Honi buruz esan nuenik, badator nire ondoren gizon bat, niri aurrea hartu didana, ni baino lehenagotik baitzen. Nik ere ez nuen ezagutzen, baino ni urez bataiatzera etorri bainaiz, ura Israeli agertzekion etorri naiz. Eta aitormen hau egin zuen Joanek. Espiritua ikusi dut uso irudian zeruti jeisten eta haren gainean gelditzen. Nik ere ez nuen ezagutzen, baino urez bataiatzera bidali ninduenak esan zidan. Espiritua jaisten eta gainean gelditzen zaiola ikusten duzuna, ura da Espiritu Santuaz bataiatzen duena. Nik ikusi dut eta aitortzen hauxe dela jainkoaren semea. Jaunak esana, Elizan gaur Jesusen izena gogorazten dugu, liturgia gogorazten digu Jesusen izena santua dela. Jesus esaten dugun bakoitzean, izen horren bitartez zerbait gehiago esaten nahi gehala, norbaiten izena baino bakarrik, ez, baizik eta zerbait gehiago. Eta Jesus izenak nahi du esan jainkoak salbatzen gaituela. Eta jainkoak salbatu gaitu Jesukristoren bitartez, bere semearen bitartez, horrela nahi izan du baita ere guk ezagutzea izen horrekin, Jesus izenarekin.
Eta gaurko evangelioan ere San Juan Bataiatzailea agertzen zaigu, eta baita ere San Juan Bataiatzaileak Jesusen etorrera prestatzen du, eta gainera bere egin beharra da baita ere Jesus guri presentatzea. Eta nola aurkezten digu Jesus? Gure salbatzaile bezala. Hau da, Jaungoikoaren bildotza, gure pekatuak bere gain hartuko dituena, gure pekatuak barkatuko dituena. Beraz, egu berrialdi hontan ondikan gaude, Jesus haurtxoa daukagu ondikan gure aurrean, bera gurtzen ari gera, beraren aurrean gabiltza, eta gogoratu behar dugu haurtxo hau Jesus dela, Jainkoaren semea dela, eta mundu ontara datorrela gu salbatzera. Eta Jesus haurtxo honek bere gain hartu behar dituela gure pekatu guztiak. Azten denean, 30 urte, 33 urterekin, lehendabizi Jainko aitarz hitz egingo digu, eta gero bere bizitza emango du gugatikan. Beraz, Jesus haurtxoaren gana egun hauetan gerturatzen geranean eta gurtzen dugunean, musu ematen baldin badiogu, etxean daukagun gure haurtxoari, edo elizan gurtzen dugunean, konturatu behar gea, Jesus haurrau ez daukala pekaturikan, bera santua dela, baino bera, gorputz hori hil behar dela gu salbatzeko. Gorputz santu hori. Eta horrek, baitere, gure bihotza ikutu egin behar du, ez? Jakitea haurtxo hau hortara datorrela mundura, gu salbatzera, gure pekatuak bere gain hartzera, eta horrela salbatu behar gaituela. Gero, Paskotan, Jesusen eriotza ospatuko dugu, bere pasioa, bere eriotza eta bere piztuera, eta han berriz emango diogu musu edo gurtuko dugu berriz Jesus, baino beste era batean. Han ja bere gorputza dago eritua, dago hila, gure pekatuen ondorioz. Eta ordun ere gurtu egingo dugu, musu emango diogu gorputzarri. Esanez, eskerrik asko jauna, nire pekatuak zure gain hartu dituzulako, zuzalako nire salbatzailea. Eta gero piztu ondoren, baita ere, orain eukaristian ere, gure bihotzetan jasotzen dugu, eta baita ere gurtzen dugu, Jesus berpiztua, salbamena eman digulako. Beraz, evangelio honek, Jesus hitzak, zentzua dauka egun hauetan ere guretzat. Guzti hau, misteri hau, bizitzeko. Jesus haurtxoaren gana gerturatzen geranean, konturatzeko. Jesus dela gure salbatzailea. Hala izan dadila. Munduko bekatuak entzen duen bildotzaren bitartez egin diezaizkigun eskaria Jainkoari. Jainkoaren seme-alaben familia, kristau elkartea egiten dugunok izan dezagula beti espirituaren argia, gaurko gizon emakumei Kristoren misterioa ere era egokian adierazteko eskari ezaiogun jaunari. Jainkoa gurekin dela egu berri jaietan ospatzeak eragin diezaiela agintariei beren herrientzat bakea eta zuzenbidea bilatzera, eska diezaiogun jaunari. Izan daitezela orain ere Joan Bataiatzaileak bezalako testigantza gartzua egingo duten apaiz laiko eta erlijioso bokaziodunak eska diezaiogun jaunari. Jesusen etorrera handikiro ospatzen ari garenok bizi gaitezela leial elkar maitasunean salbamen egintza burutzean agertuko den aintzaren zain eska diezaiogun jaunari.
Aita honorrek maitasun utzez egin gaituzu zeure seme alaba egizu bizi gaitezela, izen eder horri dagokionez, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekar dizugun ogi hau lurraren indarrak eta gizonaren lana sortua, txegingo zaigu biziaren ogi. Bedinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa, zure eskuzabaletik hartu du gorain ekar dizugun ardo hau matzondoaren indarrak eta gizonaren lana sortua, txegingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztio batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Eskuzabal ematen dizkiguzun doainak zuri aurkestean jauna otoitz egiten dizugu, heriotzaraino zure esaneko izan zen Kristori gu salbatzen gaituen izena eman zenion bezala, babes gaitzala haren indarrak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainko algustidun beti ereko horri. Kristo gandagoen gure salbamenaren misterioa gaur agertu duzu, herrialdi guztiei argi egiteko. Zure semea gure izate hilkorrean agerturik berriztatu egin gaituzu haren jainkozko argi ileskorraz. Horregaitik aingeru eta goiengeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Santu, santua, ire guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzazu egin. Sana zeru goienetan, einkatua jaunaren izenean dator. Sana zeru goienetan. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzatzu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogila hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, palondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, haun ere odolaren kaliza da eta, zunberri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregaitik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogila eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian, zabalduri dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin, Osinazio gure gotzainarekin, eta elizgizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, Kristeko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur gogoan dugu, ez ere Sebastian. Eta hildako guztiak ere, aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki sakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Angoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jangoiko aita algustidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutziari jarraituz, beldurgabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua. Egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun honetako ogila. Barkatu gure zorrak. Guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaiz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estu aldietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea usten dizue, ere pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoaden bezala emaiozu Elizari bakea eman batasuna. Errege bizi baitzerak gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotza, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguz. Ona hemen, jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatuak entzen duena, zoriontzuak, maiontara deituak, hauna ni ez nahi, Señor, zunere etxean sartzeko, baina ezazu izbat eta sendatuko nahi.
Izan zaitez bete, Jesus maitea, gure bihotzaren hauta jabea. Jesusen bihotza abosuturi, maitasuna gertzen alde guztitik. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren hauta jabea. Egin dezagun otoitz. Jauna, Kristoren izenaren omenez, zure handitasunari eskainirik hartu dugun doainak, isur dezala gugan ugari zure grazia. Gure izenak zeruan idatzirik daudela jakitearen poza izan dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedenka zaitzatela jangoiko ahal guztidunak, aitak eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean, ene